Manesen arduradunak Baiona erdigunea blokatu dute gaur, kexu dira herriko etxearekin 2025ko bestak uztailaren 3. asteburuan egingo direlako Monden Marsanekoekin batera eta honek galera handiak ekarriko dizkielako. EAJko kideak aldiz, Jose Antonio Agirrek lehen Eusko Jaurlaritza osatu zuenaren urteurrenean omenaldi egin diote Donibane Loitzunen bere hilobiaren aintzinean. Arratsaldeon ikusentzuleok eta tokiko labela ere ezagutu behar dugu Eusko Hirigune Elkargoak eta Turismo Bulegoak elkarrekin egin duten ekimena, baina lehenik ikus dezakezue gaurko irudia zein den. Manesak edo barraka arduradunak kexu dira, beraiekin izan da Nerea Olaso. Mobilizazio eguna frianteentzat Baionako herriko etxeak iragarri dituen 2025ko besten datekin ez baitaude ados. C'est que les fêtes de Bayonne reviennent fin juillet, comme c'était avant les JO. Goizean goiz abiatu dute barraskilo operazioa polizien presentzia handiarekin. 2025ko bestak uztailaren 16tik 20ra ospatuko dira eta beraz Monden Marsangoekin bat eginen dute. Aukeratu egin beharko dute Manesen arduradunek Baiona, Monden Marsan. Eta gogorarazi dute Baiona, Monden Marsan eta Akizeko festak urteko fakturazioaren erdia direla. Grosse date du sud-ouest, Mont-de-Marsan, Dax et Bayonne sont en même temps. Baionako bestak normalean uztaila bukaeran izaten dira, aurten baina aurreratu egin dira Joko Olimpikoengatik eta ondorioz jende gutxiago eta lasaiagoak izan direla dio herriko etxeak bilan positiboa eginez. Horregatik aurten formula errepikatu nahi izan dute, baina alde bakarreko erabakia izan dela diote ferianteek, beraiekin adostu gabea. La municipalité pense qu'à une semaine près au mois de juillet, on va avoir moins de monde. Excusez-moi, mais ils se mettent un doigt dans l'œil. La fête, il a qu'à la mettre au 15 décembre, au 15 novembre. Jende gutxiago nahi badu, astebetea aurreratzearekin ez dute usaldatuko diote. Bestela antola ditzala festak azaroan eta abenduan. Haserre adierazteko mobilizazioak hasi dituzte barraskilo operazioa lehenengo mobilizazioa gaurkoa eta hiria blokeatzeko asmoz horrelako gehiago eginen dituztela aurreratu dute Baionako hitzordu nagusi guztiak blokeatzeko xedez. Herriko etxeak esan du presio eta intimidazioen aitzinean ez dutela amore emanen. Une réaction frontale, dure. Baina hitz egiteko prest azaldu dira. Quels sont les chemins de négociation avec cette profession qui a toujours été erabaki hartzeko garaian segurtasuna denen aitzinean jarri dutela diote. important pour la sécurité générale de nos Eta fêtes. beraz, data hoiek mantenduko dituztela. Imanol Pradales gaur egungo lehendakariak Jose Antonio Agirre Euskadik izan zuen lehen lehendakaria omendu du astelenuntan Donibane Loitzunen. Izan ere Agirre orko hilerrian eortzi zuten Parisen erbestean ilondoan 1960an. Eusko Alderdi Jeltzalearen agintariak konduan zituela Imanol Pradales lehendakariak gogoan izan du urriak 7 data biziki berezia dela Euskadiren historian. Agirre lehendakariak kargua hartu eta lehen jaurlaritza osatu baizuen 1936ko urriaren 7an. Abertzaleontzat badira leku simboliko azkar batzu Euskadin. Gernika ala da, itxasun haitzaren lekua nun lehen abierriguna ospatu zen Ipar Euskadin, eta hemen Donibane Loitzunen, azken finean Euskadiren batasuna simbolizatzen duen hilobi honek, lehendakariaren azken egoitza oso garrantzitsua da. Eta Imanol Pradales azken lehendakariaren lehen bisitarentzat Ipar Euskadin oso garrantzitsua zen urriaren 7ko egun berezi honetan, hemen ere omenaldi horren egitea. Euskadi aske bat nahi baitugu, baina nire Euskadi batu bat, iparra eta egoa behin betiko batzen dituena. Jeltzaleak gogoratu dute Agirre lehendakaria demokrazia eta askatasunaren alde aritu dela beti, erbestean ere etxetik urrun hitzeman dute ildo horretan segituko dutela lanean. Astero egiten duten zuzendaritzaren bilkura Donibane Loitzuneko batzokian egin dute astelenuntan.
Jatetxeei zuzendutako tokikoa labela sortu du Euskal Hirigune Elkargoak Ipar Euskal Herriko turismo bulegoarekin elkarlanean. Berda jakinea desmartxa politiko bat dela. Herri elkargoak turismoan mailan, biztan dena, eta ere laborantza mailan deliberatu dugu gu turismoan bergunela bultzatu iten albalimazten. Laborantzako mundua, laborantzako filier delako horiek, hori izan da manu politikoa eranezake. Eta eskara honen ariari tiraka sortu du labela turismo bulegoak. Honen bitartez, lekuko kalitatezko produktuekin prestatuak diren platerak aitortza hau jasoko dute. Beti ere plater horietarako erabili diren produktuak. Errenabeita desmartxa biologikoak, errenabeita AOP desmartxak. Eta beren hitzetan, honen helburua argia da. Turismoa ez bakarrik sail berezi bat bezala garatzia. Ez da hori gure proiektua. Beaz, hor ikusten dugu denak elgarrekin lurralde politika bat ere maiten dugula, eta klima aldaketa dugu xapela bezala, eta gure turismoa iraunkorra izan behar du. Alegia, besteak beste etxe bizitza, hondakin eta ur behar eta kudeaketa kaltetze ez duen eta horekan txertatzen den turismoa. Eta momentuz, begionez hartu dute desmartxa batu diren 24 jatetxe. Bertako produktuekin lan egiten dutenentzat aitortza eta bereizgarri bat dela dio, geroz eta bezero gehiagok bilatzen baitute bertako lehengaiak kontsumitzea. Lokalko. Artu dugunetik orduela 2 urte eta erdi hori zen gure helburua, guretako sentsua du tokiko laborantza sustengatzea eta ez eta Poloniatik etortzen den haragi bat saltzea. Honek, hala ere, egunerokoan moldatu eta egokitzea eskatzen du. Haragiaren dako ez da sobera arazorik, urtean zehar kasik dena ukaiten aldugu, barazkien dako zailagoa da. Gero esnekien dako askirisa da, gero gale egiten du antolaketa bat. Eta erakunde sustatzaileek bezala, c'est important déjà pour l'économie locale, pour faire travailler tout le monde. Lekuko ekonomiarentzat garrantzitsua dela uste dute, mundu guztiak lan egin dezan eta bertan ditugun produktu eta ekoizle onak lehen lerroan jartzeko. Et utiliser leurs bons produits pour faire ça. Aldiz, badira urrats bat gehiago emango luketeenak ere etorkizunean. Lehen urrats baten dako bikaina da. Bigarren urrats batean, untsalaike urruno joaitea izaiteko zinez ez bakarrik menu bat edo azita bat tokikoa. Baizik eta ostatuak, badakizu ostatu hortara joaiten zirelaik, kasik eguneko 60 edo latanoia tokikoa dela edo biologikoa edo tokikoa. Hala, piskat sarta hortan edo beste sarta bat sortzea. Kontua kontu, jakin jatetxeetan labelau aurkitzen baduzue, lekuko eta kalitatezko produktuekin egina izango dela. Jakinduka berria, eniodide gorri hildela. Bakan taldeak euskal kanta tradizionalak kantatzen ditu. Jojo Bortagarai abeslaria, Xabi Peri eta Xabi Albistur gitar joleak, Mikel Artieda basu jolea eta Anders Zulaikaren perkusioaren eskutik. Harek egin, loreak bezala, etzian aberatsa, etzian pobrea. Kanta ezagunak eta ez horren ezagunak berriki Hendaian entzuteko parada izan dugu Bidasoa Folk Festivalean. Ikusentzuleok bakan taldeak abestutako Euskal Herrian euskaraz kantarekin gure gaurko agurra. Euskal Herriak euskara bezala behar zaituzte egulako guk ere zuek, plazer baduzue, bihar arte! Euskal Herri, Euskalduna, irabazte